EH Bilduk neurriak hartuko ditu Pasaiako badia eta eskualdea biziberritzeko. Interbentzio asistentzialetik haratago ezinbesteko deritzogu eskualdea etorkizunari begira jartzea. Horretarako lehen urratsa plan estrategiko bat egitea izango da. Hori baita eskualdeko herritarren geroa ziurtatu eta bermatzeko modu bakarra. Horretarako inklusiboa eta parte hartzailea izango den prozesu bat martxan jarri nahi dugu. Ereduen talka batetaz hitz egiten egon gaitezke batzuek eraikuntzan oinarritzen dutela euren herrialdearen garapenaren eredua eta besteok ez, baina bidegia ferean ikusitakoak ikusita, ba ez dakit. Herritarroi zalantza asko eta galdera asko ateratzen zaizkigu hau ikusten dugunean. Ikusi dugulako legegintzaldi honetan eta konprobatu ahal izan dugulako Gipuzkoako Foru Aldundian egon garenean bidegin exekutatu gabeko 30 milioi euro gastatu direla. Eta bitartean bi hautagaiak, EAJak dituen bi hautagaiak azalpenik eman gabe. Ostrukarena egiten, herritarren aurrean ostrukarena egiten. Eta ostrukarena herritarren aurrean egingo dute, baina epaileari azalpenak eman beharko dizkiote. Eskatuko baitugu epailearen aurrean azalpenak emateko. Asko baitaukat esateko. Beraiek baiziren erantzule nagusiak une horretan, bidegik onartu zituen likidazio horietan. Eta horren aurrean, isiltasuna nagusi. Isiltasuna, ostrukarena egitea, ea hauteskundeak pasatzen diren. Ba, guk oso garbi daukagu, azalpenik ematen ez dituzten hautagaiak inabilitatuta daudela hautagai izateko. Eta are inabilitatuago daudela, diru publikoaren kudeaketa, gobernuen, Donostiako udalaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren kudeaketa egikaritzeko.